Kaixo, Berria Zabalik kanpainaren urrengo geltokira iritsi gara, kasu honetan Zumaian. Zumaian kanpaina hau idealizatzeko hiru laguntzaile izan ditugu. Alde batetik Zumaiko udala, bestaldetik Gertu Ostalari eta Markade Elkartea eta hirugarrena Kutxabank. Bagizue bi sari izate ditugula. Aurreko sarian kanpaina hartu urten merkatari eta ostalaritza gunetan, tabernatan kontsumitu eta erosketak dituztenen artekoa. Esan dezadan 48 dentak eta 48 denon artean, denta eta ostalerien artean 48 enpresak hartutela parte. Hoi egin dute bat kanpainarekin. Beraz, egin dezagun lehen da bizi, aurreneko zozketa. Parte hartu dutenen artekoa, alegia, konsumitu dutenen artekoa. Pozik gaude, asko eta asko hartutelako parte, hartu ezagun bat, aurrenekoa. Aber, zein den. Marije Manterola, Zumaikoa. Eta erosten zozketan ondoren, orain kanpainan parte hartu duten 48 denda edo ostalari gunen arteko zozketa. Bagizu irabazleak izango dela 1.000 euroko publizitatea berrian jartzeko aukera. Eta irabazlea izan da Marisa Oinetakoak. Beraz, Marisa, bakizu, Marisa Oinetakoak bakizu daukazuela berrian 1.000 euroko publizitatea egiteko eskubidea irazitzuelako merkataren arteko zozketa. Eskerrak beraz, Berria Zabalik kanpainan Zumaian parte hartu duzuenei, eta gogoratu erosketa egiteko garaia dau, egin ditzagun erosketak gure inguruko herrietan, gure inguruko dendetan, erretako dendetan, beharra handia izango dute eta. Eskerrik asko.